Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur platoan izango ditugu alde batetatik Sega Sound Killers musika taldeko kideak eta bestetik Ines Castiella. Hemen baditu 14 erakusketa aurkezten. Gaurko komunikabidetako azalak aztertzen hasiko gara. Diario de Notiziasekoa izango da lehenengoa. Dependentzia prestazioak osasun etxeetan eta osasun mentaleko sarean tramitatu daitezkela dio titular nagusiak. Argazkian aldiz, itsasartean izandako beste tragedia batean 8 hildako eta 24 desagertu izan direla dio. Horretaz gain, PP eta Ciudadanosek Sánchezen inbestiduraren oposizioa mantentzen dutela. Eta Nilsak 30 urte betetzen dituela ere esaten du gaurko azalean. Baita, azken honek, denbora honetan 545 milioi erabili dituela urak garbitzeko. Bestalde, Imarko hain inguruan, Holandatik zetozen 30 kilo heroina harrapatu dituztela, edota mankomunitateak eduki ontzientzako txartelen sistemaren eskaintza berriz ere egingo duela bezalako albisteak jasotzen ditu Notiziasek gaurko portadan. Gainera, Maia Sarasaten izotz pista jartzeko eskaintzarik gabe gelditu dela ere aipatzen du komunikabide honek. Bukatzeko, helburu desberdinak dituen futbol salako derbi batez mintzatzen da, eta Simpson familiak telebistan 30 urte betetzen dituela ere azpimarratzen du. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu orain. Albiste nagusiak, arnasketarekin erlazionatutako gaixotasunak direla laneko baja gehienen kausa dio. Argazkian, Sánchez eta Casadoren arteko oztasuna azpimarratzen du. Horretaz gain, 2019an Nafarroan faktura fiskala murrizteko gakoak ematen dituela aurreratzen du azalean. Eta lehen Superser kokatzen zen eremuan, 2 bide berri aurreikusi direla. Bestalde, Bortzirietako gidari batek isunen errekorra duela ere aipatzen da azal honetan. Bukatzeko, azalaren goipartean 3 atal bereizten ditu. Lehenengoak, osasunak antolatzen duen eskolartekoan, 70 ikastetxetako 1200 parte hartzaile egongo direla dio. Bigarrenak, Peña Esportek koparen asteari hasiera eman diola. Eta azkenak, Santas Paskuas jaialdia aipatzen du. 4. edizioak Iruñea musikaz beteko baitu. Gara egunkariarekin goaz. Auzitegi nagusiak Mendizabal senatariari eraso egin zion agenteari zigorra murriztu diola dio titularrak. Argazkian, EAJ eta PSN-ren kontuek Podemosi esker aurrera darraitela azpimarratzen du. Bestalde, egunkari barnean aurki daitekeen analisia ere aipatzen du. Macronek bere burua biguntzera behartua ikusi baitu beste greba baten aurrean. Horretaz gain, LGTBI kolektiboa arrotu aholkularitza zentroaren alde atera dela ere jasotzen du gaurko gararen azalak. Lehen aipatutako analiziaz gain, egunkariko edukien barnean aurki daitekeen erreportaia ere aipatzen du portadan egunkari honek. Marokoko gizartea zigor kodearen aurka dagoela esanez. Bukatzeko, Euroguneak bere jarduera maila okerrena erregistratu duela esaten du garak gaurko azalean. Berria egunkariarekin jarraituko dugu. Arreta berezia eskaintzen dio gaur garbikuntza grebari. Bestalde, Barakaldon, sexu esplotazioa egotzita 12 pertsona atxilotu dituztela ere jasotzen du azalak. Gainera, Arte Ederren Museoko zati berriak zubi itxura izango duela aurreratzen du egunkari honek. Horretaz gain, De Miguel auziaren epaia gaur ezagutuko dela dio azalak. Indian, protestak piztu direla ere jasotzen du portadan berriak. Lege berri batek herritartasunik ez dielako onartzen errefuxiatu islamistei. Kirol egokituaz ere mintzatzen da, entrenatzaileak gidari eta bidaide direla esanez. Aurtengo klimaren goi bilerarekin etxita, itxaropena Glasgown jarri dutela ere dio berriak. Bukatzeko, Beñat Gaztelumendi Gipuzkoako bertsolari txapelduna ageri da. Jauzi kualitatibo bat emateko unean gaudela esanez. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Iruñeko udalak arrotuguneko 4 langiletik 3 kaleratu nahi dituela dio albiste nagusiak. Katxalingorrik ohartarazi duenez, arroturen itxierak laguntza zerbitzurik gabe utziko ditu Iruñeko LGTBIQ+ herritarrak eta aniztasunaren aurkako murrizketa dela salatu du. Honekin lotuta, Euskal Herria Irratiak dioenez, gobernuak ez du Iruñeko udalaren proposamenik jaso arrotuk ematen dituen zerbitzuak bere gain har ditzan.
Bukatzeko, Arantzadi parkeko obrak 2020 urtearen erdialdean hasiko dituztela jasotzen du Euskal Herria Irratiak bere webguneko atal nagusian. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenarekin jarraituko dugu. Gaur, azken egunetako joera apurtu eta fronte batek euria eta temperaturaren jaitsiera ekarriko ditu. Egunak aurrera egin ahala, haizea mendebal edo ipar mendebaldetik finkatuko da, lehenbizi Kantauri isurialdean eta arratsaldean hegoaldean. Haizearen norabide aldaketa honekin fronte hotz bat gaineratu eta euritarako egingo du goizean zehar. Tarteko zaparradak botako ditu, batez ere Kantauri isurialdean. Temperatura dezente jaitsiko da ipar partean eta oro har eguerdi partean 10–14 gradu artean mugituko dira termometroak. Bihar, abenduaren 18 eta asteazkena, hego-haizea izango da bueltan. Atlantikoan kokatuko den depresio gune sakon batek hegoaldeko haize zakarra eragingo du. Goizaldean, haizea hegotik finkatu eta indartuz joango da, eta eguneko protagonista izango da. Boladaka oso gogor ibiliko da, batez ere haizeguneetan. Haize honekin hodeitza saretua iritsiko da, eta eguzki tarteak gailenduko dira goizean eta arratsaldeko lehen orduetan. Goizaldean eta gauean berriz, hodeiak nagusituko dira. Temperatura maksimoak igo egingo dira eta kostaldean 18 gradura iritsiko dira eta hegoaldean 13 graduren bueltan geldituko dira. Gaurko eguneko efemerideak ikusiko ditugu orain. Gaurko egunez, 1706 urtean, Emili du Châtelet matematikari eta fisikari frantsesa jaio zen. Beranduago, 1830 urtean, Simon Bolivar zendu zen. Eta bukatzeko, 1989ko abenduaren 17an, Simpsondarrak seriaren lehen kapitulua emititu zuten Fox katean. Ines Castillarekin gaude, bera hemen baditun 14 proiektuko koordinatzaileetako bat da. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, oso ongi, eta zuek. Ongi baita ere. Esan bezala, hemen baditun 14 proiektua prestatzen ibili zara. Bai, ekimena esango genuke. Ekimena da. Bai, berez, ekimen honen, ekimen nagusia erakusketa bat da, non azaltzen diren euskararen inguruan eta euskal kulturaren inguruan lanean aritu diren emakume batzuen biografia, elebitan eta argazkia, eta gero badaude erakusmai batzuk, non erakusten diren beraiei lotutako objekturen bat, idatzitako zerbait, egindako zerbait, argazkiren bat. Orduan, erakusketa horren inguruan antolatu dira 3 ekitaldi, esango genuke bat, aurreko asteartean izan zena, erakusketaren irekiera ofiziala eta omenaldi, emakume hauei omenaldi pixkat ofiziala izan zena, familikoak eta bizirik zaudena beraiek eta bizirik ez zaudenen familikoak etorri zirena. Polita eta unkigarria, atera zen, iruditzen zait. Ondoren aurreko ostegunean bertso saio bat izan zen, eta asmoa zen erakusketan zehar bisita gidatu bat egitearena, baino bertsotan. Orduan egon ziren Saio Alkaiza, Irati Majuelo eta Sarai Robles bertsotan, emakume bakoitzaren bizitza eta egin zutenaren inguruan bertsoak kantatzen. Eta polita gelditu zen, eta gaur, arratsaldeko 6etan inapen, egongo da inguru bat, parte hartuko dute Idurrezki Isabel eta Reyes Lintxetak, eta arituko dira pixkat emakume hauek egindakoaren inguruan, eta gaur egun eduki izan duen eraginaz, ekarpena zein izan den. Orduan, ekimena deituko nioke, ekimen bat. Euskara eta emakumeak lotzen dituen ekimen bat. Eta Nafarroa, ez? Eta Nafarrak, hoxe. Emakume, euskaldun Nafarrak. Nafarrak eta Iruñean eragina izan dutenak. Eta nola sortu zen ideia guztia? Atzean lan asko gongo da, ez?
Bai, ideia sortu zen, ni nebilen, pixkat zen zehazki hau, baino antzeko proiektu batetan, eta udalean, berdintasun alorrean ere zebiltzan, emakume, historian izan dauko emakumeen Iruñako eta Nafarroko historian izan dauko emakumeen zerrenda bat egiten, gero kaleen izena jartzeko, eta holako ekimat batetan, orduan, beraiekin harremanetan jarri nire proiektua kontatu eta beraienarekin batera, pixkat udalaren eta nire artean, sortu zen hau egiteko ideia, eta hori, aurrera egin, beri oso polita iruditu zitzaidan, eta aurrera, eta hau da, atera dena. Eta zergatik 14 emakume, suposatzen dut, gehiago egongo ziren? Seguro pilo bat daudela, baina hemen gertatu izan dena, izan da, emakumeak beste arlo askotan bezala hemen ere ikusgarritasun gabe geratu direla. Orduan, identifikatzea zaila izan da, emakumeek ez zutelako, adibidez, badaude batzuk idatzi egiten zutena garai hartako mediotan, aldizkaritan. Eta kasu hortan adibidez, ez zuten bere izenarekin sinatzen. Edo izango iki batekin, edo ez zuten sinatzen, eta holako gauzak. Orduan, emakumearen lana, euskeran eta beste arlo askotan, beti ikusgarritasunik gabe geratu izan da. Orduan, emakume hau izan da, 14 atera zaizkigulako, baina izan zitezkeen 20. Eta asmoa, berez, erakusketan honen asmoa da, 14 hauetatik hasi, eta hemendik aurrera entzuten ari den jendea, edo honen berri eduki duen jendeak, ezagutzen baldin badu beste norbait, eta gure ganetuzten baldin bada, jasotzea. Eta 14tik, ez dakit egunera pasatzera, ez dakit igual ez da inbeste, baina zabaltzeko asmoa dagoela. Beste gerik ez direla. Kontua da 14ekin hasi garela, eta balikieke beste azaltzea, ez dakit zenbat. Eta orduan, emakume hauek aurkitzeko nola egin duzu artxibo historikoetan edo bilatuz? Izan da pixkat, udaleko kultura sailetik hor zeuzkaten izen batzuk jasota, nik ere egitenen bilen lan horretatik neuzko beste batzuk jasota, pixkat elkarlanean zerrenda bat prestatu genuen pixka bat luzeagoa, baina erakusketa prestatzeko, hasieran 14 aukeratu genituen eta 14 hasi gara. Eta behin izenak eta datuak jakinda, joan zarete haien etxetara edo ezagutzera haiek kontatzeko, ez? Nengo pertsonan? Saiatu naiz. Pertsonalki. Kontaktua egiten, eta familikoen bitartez lortu izan dut informazioa eta beraiek egindako lan batzuk edo gauza batzuk ere bai. Eta beste alde batetik interesgarria izan zain niri partikularki, ze hemengo 14etako 3 alabak izan dira nire andereñoak ikastolan. Orduan interesgarria da euskal kulturaren transmisio hori nola pasatu den emakumeengandik emakumeengana eta berriz ere emakumeengana eta nire gainaino, ez? Polita, niretzat polita izan da. Eta fase hau ez, non elkarrekin harremanetan izan zareten eta suposatzen dut oso aberasgarria izan dela zuretzat eta haientzat eskertuko zuten, ez? Interesa eta... Niretzat interesgarria eta polita eta nik gozatu dut pilo bat. Eta beraiek ere, orain arte emakume lana, emakume hauek egiten zuten naturalki, ez dakite zerbait aldarrikatzeko asmoarekin, baizik eta idazten zuten edo egiten zutena naturalki, ateratzen zitzaielako. Euskaraz zelako haien hizkuntza, eh? Beraiek euskaldunak ziren eta euskaraz aritzea beraientzat normala zen. Orduan, alde batetik hori, orduan berez, egindakoak ez du ikusgarritasunik eduki. Emakumeak zirelako eta gainera modu horretan egiten zutelako. Orduan bere familikoek ikustea gaur egun egoera desberdina dela eta gauza asko aldatu direla, ikustea emakume hauek egindakoari ikusgarritasuna ematen zaiola eta hori zoriondu egiten zaiela,
kostatzen zaie, posik hartu zuten gonbidapena, nik neukan ere beldurra, ez? Azkenean bazoaz nonbaitetara bere amak zer egin duen galdetzera, eta, ez dakizu nola erreakzionatuko duen besteak. Baina egia esan oso harrera ona egin didate. Eta hemendik eskartzen diet familia guztiei lagundu didatelako pilo bat, eta gainera eske beren bihotzak ireki dizkidate. Oso hunkigarria izan da. Familiak kontziente ziren haien, kasu honetan ama, ez? Amak egindakoaz? Zeuden familia batzuk ez zekitela beraien ama. Inoiz ez bat zuten errekondizimendurik jaso, ez? Bai. Hori, kasu bat kuriosoaz, lehenengo berria izan zen nik esan nielako, hemen jasota dago, zure amak hau egin zuela. Ez da posible. Bai, eta hori, bai. Eta, ondore, posposik eta laguntza, behar izan dugun laguntza guztia eman digute, baina ez egiten alakorik egin zutenik. Gari batzutan, ez dakite emakume izateagatik edo euskaraz egiteagatik, agian izkutuan egin barri izan zintuzten edo hori ez zuten sinatzen, edo, arrazoiak milaka. Eta orain, erakusketa hau Kondestablen dago, ez ikusgai? Kondestablen, abenduaren 10ean, iriki zen, eta 20 arte egongo da. Eta hurrengo urtean, urtarrila otsaila artean, oraindik etatak finkatuko gabe daude, baina emakumearen etxera eramango dute. Eta gero baduzue asmoa saiatzeko jarraitzen erakusten? Bai, gustatuko litzaiguke, baina hori oraindik erabaki gabe dago. Bai, polita izango litzateke. Eta erakusketa nolakoa da? Esan duzu objektuak ere badaudela, ez? Bai, alde batetik badaude emakume bakoitzeko horlako plaka bat, zera handi bat, eta bertan azaltzen da argazkia, emakumearen argazkia, eta bere biografia motz bat izango genduke, biografia luzeak eta interesgarriak dira, baina interesa ez da sartzen, eta elebitan. Eta ondoren badaude bi erakusmai, non azaltzen diren emakume hauek lotutako objektuak. Idazkiak, egindako lanak, argazkiak ere bai, erabilitako zerbait, kasu batzuetan, eta gero badago ere telebista bat, non 4 bideo ari dira etengabe pasatzen. Eta 4 bideo horiek dira batetik Minitxu Loiartek egin da. Minitxu Loiarte izan da Euskal Zinemagintzan izandako lehenbiziko emakumea, eta gainera euskeraz dokumental bat egin duen lehenbiziko pertsona eta gainera emakumea, eta gainera dokumental hori Euskal emakumearen ingurukoa. Zentzu kultural horretan, badauka bere simbolismoa, ez? Hori da, bideo horretan ikusi ahal izango alden bideotako bat, dokumentala. Ondoren badago Zeferina Fontellasek parte hartu zuen, Bortxo Armendarizek grabatu zuen Carboneros ikazkinak dokumental batean, eta bertan bere ahotsa azaltzen da. Azalduz, txondorrak eta guzti hori nola egiten ziren, Zeferina Fontellasi gaztetan tokatu zitzaion olako lanak egitea. Interesgarria da. Eta ondoren badago Luzia Goñiren bertso bat, aurreko bertso aroan, orain udazkenean izan den bertso aroan, Einaute Agirrek Luzia Goñik idatzetako bertso bat abestu zuen. Eta berari eskaini zion, eta hori ere ikus daiteke. Eta azkenik badago Petra Azpiroz izan zen gerra aurreko eskolako lehenbiziko andereñoa, eta horretaz gain Lizarrako ikastolako sortzailea. Orduan duela urte batzuk egin zioten Lizarran omenaldi bat. Eta omenaldi horren arira dokumental bat prestatu zuten, han bertako ikastolako zuzendariek, eta dokumental hori ere ikusgai Kondestablen. Etengabe pasatzen ari den bideo horretan. Eta momentuz zer nolako harrera izan du erakusketak? Ona, bai, jende asko ari da pasatzen, eta interesgarria, ez ezaguna zelako.
jende gutxik zekielako, jende gutxik, orain arte ez dira, ez personak berak ezagunak izan, ez da egindako lana, ezaguna izan, inork ez du ezagutu olakorik izan denik, orain ari dira olako gauzak ateratzen, orduan, jende harritzen da, ez? Eta gero, ikusten da, bizitza, eta emakume hau askoren bizitza gogorra izan, eta ez politikaki, baizik eta bizitzaren zirkustatzengatik askoren bizitzak oso gogorrak izan, lan politiak egin izan zituztela, orduan, interesgarria da. Eta emakume hauek sailkatzeko irizpideren bat edo jarraitu duzue? Bai, printzipioz, han erakusketan kronologikoki daude jarrita, ez? Baina nik lau taldetan bezala, bere lana kontutan edukita lau taldetan sailkatuko nituzke. Lehenbiziko izango litzateke arlo akademikoan ibili direnak, eskoletan eta eskolak sortzen eta materiala sortzen, eta hor, adibidez, aipatuko ditu zeintzuk izango ziren Mentxu Bizkarret, izan zela Catalina Lastu eta Julia Fernández Zabaletarekin batera gerra aurreko lehenbiziko Eskuela Baska sortu zuena, Petra Azpiroz izan zena Eskuela Baska horren lehenbiziko andereñoa, Mikel Agastezi gerra ondoren ikastolak sortzeko mugimendu horretan hasi zen lehenbiziko emakumea, Ana Etxaide da, hau bizirik dago, Nafarroko Unibertsitatean Euskal Katedra sortu zuena, eta kudeatu zuena, eta ondoren Pakita Zabaletak ere sortu zuen, Pakita Zabaleta bizirik dago ere, eta Unibertsitate Publikoan sortu zuen Euskarazko unitatea, eta Euskara Unibertsitatean zabaltzeko eta edatzeko lan hainbat egin zituen. Ondoren badago beste talde bat, alfabetizatze edo Euskararen normalizatze lan horretan ibili zirenak, eta hortan sartuko nituzke Xole Arbiti. Xole Arbiti izan zen Nafarroako gobernuko lehenbiziko euskara teknikaria, eta lan asko egin zuen euskara eta euskal kultura batez ere eskoletan edo ikastetxeetan sustatze aldera. Bertsolaritza, antzerkigintza, literaturagintza euskeraz eskoletan zabaltzeko eta azaletzeko batez ere. Eta gero Sagrario Leman, Sagrario Leman uste dut guztiok ezagutzen dugula, euskaltzaina delako batetik, eta bestetik gau eskolen hasieratan bera ibili zelako, eta berari esker alfabetizatu direlako enbat eta hainbat pertsona heldu, ez? Ez haurrak, baizik eta helduak. Ondoren idatzizko lanetan aritu ziren beste bi emakume interesgarri, Perpetua Zaragoeta eta Mikaela Labayen. Perpetua Zaragoeta biak ibili ziren garai hartako herriko kronikak, garai hartan gertatzen ziren gauzak idatziz jasotzen eta argitaratzen zituzten zeruko argian garai hartako idatzizko mediotan. Eta horretaz aparte, etxe barruan ere, etxe barruko bizitzan eta etxe barruan zeuden gauzetaz idazten zuten, eta idatzizko lan politak egin zituzten garai hartan. Eta gero, badago beste kajon desastre olako zera bat, arlo desberdinak jasotzen dituena, eta bertan adibidez aurkitzen dugu Felix Etoain. Felix Etoain ere ibili zen idazten. Kronikak eta artikuluak garai hartako mediotan, iparraldeko batzuetan ere bai, eta horretaz aparte, Felix Etoain musikologa eta pianoa jotzen zuen, piano irakaslea zen. Eta jaso zuen euskal musika herrikoiaren inguruko bilduma bat. Lan interesgarria. Paulina Urkiola saiatu zen garai hartako euskarazko otoitzak eta baserri giroko bizimodua eta herriko bizimodua, pentsakera eta guzti hori transmititzen, baino ahozko transmisioa egiten. Herrian bertan edo inguruan etortzen zen jendea berari entzutea, eta agian batek
idatziko zuen, baina seguramente idazten zuen hori, edo gizonezkoa zen, edo emakumezkoa bazen, ez zuen zilatzen. Eta holako egongo dira gehiago, ziurazki. Zeferina Fontellas ere, pertsona interesgarria, Zeferina Fontellas izan zen gaur egungo Abarzuza liburutegia daukaguna Martzelaren ama. Eta, bera ere bizitza gogorra, etxe serri batean jaio zen, lan asko egitea tokatu zitzaion, Iruñera etorri zen zerbitzatzera, eta bertan ezagutu zuen bere senarra, alargun gelditu zen, gazte, familia aurrera atera eta gainera liburutegiaren ardura hartu zuen, eta liburutegi hau izan zen, euskarazko liburuak saltzen aritu zen lehena, nahiz eta gogorra eta zaila eduki une askotan. Lucia Goñi, bertsolaria, oraindik bizirik dagoena. Lucia Goñi izan da, aitzindaria, emakumetan guk dakigula, segurazki egongo dira beste batzuk, bertsoak idazten eta gero plazara ateratzen kantatzera. Garai hartan emakumeak ez ziren plazara ateratzen kantatzera, eta Lucia Goñik egin zuen. Eta Minentxu Loiarte ere bizirik daukagu, eta Minentxu Loiarte izan da Euskal Zinemagintzan lehenbiziko emakumea, eta gainera euskeraz filmatu duen lehenbizikoa. Eta gainera filmatu duen hori Euskal emakumeak izena daukana. Orduan, ikusgai dagoen bideo horren. Ikusgai dago. Ikuska amabi da, bideoa eta Euskal emakumeak ditzen da, eta interesgarria. Beraz, 14 emakume hauen bizitza interesgarria ezagutzeko aukera, ez? Bai. Ez dakit zerbait gehitu nahi duzun, ala besterik gabe animatu. Nik animatu, erakutsi dezaket pixkatea. Hau da, prestatu dugun eskuorria erakusketaren inguruan, eta kontestablera joaten den guztia, aukera dauka hartzeko, pilo bat daudelako, eta nik jendea animatu kontestablera joateko, eta erakusketa ikusteko, eta oso interesgarria delako, asko ikasten delako, eta Nafarroa, Iruña, Nafarroa eta Euskal Herriko historiaren parte bat delako, gure ondarearen parte bat delako, lan interesgarria, polita eta asko ikasten dena. Abenduaren 20 arte, ez? Abenduaren 20 arte, hoxe. Bai, beraz, hiru egun hauek aprobetxatu eta joan kontestablera ikustera. Mila esker, Ines, etortzeagatik eta guzti hau kontatzeagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Gurekin ditugu Sega Sound Killers taldeko 3 kide. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso. Zer da Sega Sound Killers? Talde nahiko berria, ez da? Sortu duzuen, ala? Bai, duela pare bat urte hasi ginen EKTZ eta biok abestiak egiten. Gogo asko genukan horrelako proiektu bat egiteko, eta gero pixkanaka taldea osatzen joan ginen. Beraz, ideia sortu zen duela urte batzuk? Bai. Azkenean bai, hau dena egiteko urte batzuk pasa dira, eta gila esan ematen du orain berria dela, baina, ez? Baina lana hasitzen. Bai, baina, orain agea presentazioa egin behintzat, erakusten. Orain erakusten sortu duzuena denbora honetan. Eta nolakoa izan da prozesua? Nola elkartu zarete zuek eta erabaki zenuten musika elektronikoa egitea? Bai, oso gustokoa daukagu, berak single bat kaleratu zuen bera bakarlari gisa, baina gero besteak bai genuela gogoa egiteko horrelako taldea edo zakin nola esan nuke, nasketa hori elektronika, baina roka ere badu asko, bakoitza rocketik gatoz. Eta, prozesua izan du da, pixkanaka. Hasi ginen estudioan abestiak lantzen, pixkator jolasten estudioan, eta iritsi zen momentu bat, gogo asko geneukala zuzenean aritzeko, ez? Eta hor gabiltza orain gure aurkezpen txartela erakusten jendeari. Beraz, hasieran zuek biok zineten, ez? Eta gero erabaki zenuten jende gehiago behar zenutela?
Bai, bueno, ideia, bai. Egon zan behar hori eta... Bai, porque ideia esan naiz eta elektronika kutsu hori euki edo talde elektronikoa izan, musika elektronikoa nahiko hotza da zuzenean eta gu nahi genuen bateriak eta gitarrak eta instrumentu akustikoak eduki, ez? Orduan taldearen formatua oso argi genukan hasieratik, eta azkenean prozesu bat izan du da, ez? Hasi ginen biok, baina gero Eneko Larrañaga sartu zen, bateria jotzen, eta gero sartu zen Eneko Luzar. Eta orain arte, orain aurkeztu duzue EP bat, ez? 6 kantu dituna, eta zuzenekoekin ere hasi zarete. Bai, hori da. Da gure lehenengo aurkezpen puntua bezala, baditugula geho kontzertuak noski ilusiagoak izaten dira. Ordu bateko showa dugu gutxi gora bera. Eta, hau da pixkat intentzio puntu bat edo ikusteko nondikan jorratu nahi dugun eta nondikan jorratzen dugun musika azkenian, ez? Eta momentuz zer nolako harrera ari da izaten? Egia esan oso, egia kontzertuak, nahiko basatiak izaten dira. Eta jendia oso, harrera oso nahi izaten nahi azkenian. Basatiak zezentzutan edo? Basatiak, azkenian da musika elektronikoa, rock gogorraren kutsu horrekin eta gurut dena ematen dugu ere bai, eta hola gainean. Orduan oso divertigarria guretzat eta jendia dantzan eta ondo pasatzen du azkenian. Bintzat, hoi da esaten ari digutenat ikusten duguna kontzertutan. Orduan, publiko aldetik ere igual perfil konkreturen bat dago edo? Denetikan dago, badago jendia igual metala edo rock gogorra entzuten duena eta batien entzuten duena eta esaten du, ostras, ze ez da nire estiloa, baina asko gustatu zait, edo elektronika entzuten duen jendia esaten duena, bira, dakazute punto rockero bat nahi printzipio ez dira gustatzen, baina denan astuta oso ondo gehatzen da, azkenian dakagu errabaniko moduko bat jende ezberdinak posele digula ikusi eta gustoko dutela. Adibidez, ni joango banintz ez nengoke lekuz kanpo, esan nahi dut. Badago denetariko jendea? Karo, zu ezagutu gabe ez dakigu igual... Gustatzen basai zu ez nebeltza, zakit igual gozatuko zen. Pixkat igual... kanpo, baina roka edo... Elektronika gustoko aldi mazu edo roka gustatzen bazaizu, seguro ondo pasako dezula. Eta elektronika aldetik, uste duzue Euskal Herrian ez daudela talde asko? Orain hasi da, zer ikusten. Badaude taldeak orain elektronika jorratzen ari direnak, eta guretzako uste dut hori aberasgarria dela. Beraz, jarraitzen dituzue ere besteek egiten dituzten... Azkenean musikan sartuta zaude eta... Gustatzen zaitu entzutea, besteak zaiten duten eta... Beti mugimenduan zaude eta... beste taldeekin jotzen duzu, ikusten duzu, entzuten duzu norbaitek edo talde berria dagoela, edo da oso naturala da. Oso ere mutxikila azkenean musika munduan. Baduzue horrela talderen bat inspirazio bezala hartzen duzuena? Pila bat. Asko? Hasi listak. Azkenean ere bai da bakoitzak ze gustatzen zaion, plasmatu dugula gure kantutan toke horiek edo. Zen azkenean hasten maga esaten izenak eta ez? Baina, erreferente gisa edo pixkat gure basea bezala sortu dutena, Prodigy, Chemical Brothers, Daft Punk, izan zuen ziren eta rock aldetik, Pantera edo zen horrelako taldere bai. Mexuga. Eta estetikari ere garrantzi nahiko handia ematen didazu, ez? Bai. Egin genuen gure lehenengo agerraldia zuzenean izan duzen We Are Alive performance-a Donostiko, San Martineko merkatuan, Donostian, egin genuen, Marga Alto Lagirre laborategiarekin batera, musika jarri genion, performance horri. Eta guretzako garrantzitsua izan zen, zatikan hortik hartu genituen gure irudiaren elementu
elementu asko. Gero badu ere gure musikak zin edo soinu bandaren puntuak baditu ere, eta oso zinefiloa gara, eta leheno esan diazu, ez dakit, gure argazki ematen guzti zula eta ikara ematen dagoela. Imaginatzen dut, bakitz argazki den, ematen dut hor de rollo como del exorcista edo lan bat, bai. Bai, guztien zaizkigu fantasia asko eta beldurrezko filmeak, eta, bueno, taldaren parte da hori ere. Eta garrantzi, uste duzuen musikak bezain beste garrantzi duela estetikak kontzertuetan, adibidez? Bueno, badu bere garrantzia, baina azkenean musika talde bat gara, hasi garrantzitsuena guretzako abestiak dira. Baina, bueno, komplementatzeko bezala. Bai, betetzeko azkenian, zitzeko, bueno... Betetzeko eta, bueno, badu pixu garrantzitsua guretzako. Eta adibidez, atera duzuen lehenengo bideoklipean, ikusten da ere, argiek garrantzi handia dutela eta paper garrantzitsua, ez? Hori ere da, nahi eta eginda esan nahi duten bueno, bai, irudiaren barnean, bai, claro, bai, irudiaren barnean dago hori. Bai, azkenean nola organizatzen duzun edo, bueno, kontzertuak nola antolatzen ditugun edo, imaginatzen esan duzula, argi kubo horrengatik, bai. Azkenean da pixkat, hoi eraman genuen performanceen genunean, We Are Alive performancea, eta hortikan esan genuen, hau asko gustatu zitzaigun nola geratu zen, nola ginen gubarrenean, bai egia da oain aurkezpen kontzertuak kubo gabe guazera azkenean, horrek, presupuesto bat dakaurre atzetikan, eta dirua behar da horrelako ekipuak mugitu izateko, eta bai batzutan eramaten ditugu, presupuestoa ematen digunean, edo posible denean eraman, eta bestera gulauak estenatokian eta dena ematen. Eta kantuen inguruan ez dute letrarik, ez? Bai, badute letra. Badute? Bai. Justu entzun ditudanak. Justu entzun ditudanek, ez? Dena daukatela letra. Bai, adi euskeraz da letra gainea, We Are Alive inglesez daka letra. Bai, denak dituzte letra. Espitxa bezala baten bat. Bai, bueno, pixkat jolastu dugu elektronikaren bibliarekin edo elektronikan asko erabiltzen dira hitzak edo esaldiak eta errepikatu egiten dira eta hitz horri edo esaldi horri indarra ematen zaio, ez da, orduan pixkat... Mezu motzak, azkenean. Bai, mezu motzak eta, bueno, indarra eman nahi genion hitzei edo esaldiei, ez? Horregatik da ez dagoela... Baina badago, Bai, beste modu batez. Entzun zazu garri. Bale, entzungo dut. Eta zeri buruz hitz egiten zein da mezu nagusia edo? Bueno, gure taldean nahiz eta badago hor, uste dut, hor jolasten dugula bi elementuekin dela iluntasuna eta argiaren artean, ez? Eta, bueno, pixkat joku hortaz ari gera, esango nuke ere, bueno, iluntasunarekin asko jolasten dugula, baina beti ere argiruntz begira, ez? Orduan, badago halako mezu, bai, esango nuke positiboa, nahiz eta zuk ikusi tipo plan el exorcista edan, baina badugu gure mezua positiboa da, ez? Ez dakit, pixkat esan ez, bueno, mundu ero honetan, ez dakit, ilusioa eta bizitzeko gogoa daukagula, eta, bueno, guretzako orain momentu honetan, gure bizitzan gehien edo gauz gehienetako bat egiten duguna da talde honetan egotea eta musika hau egitea. Kontrasteekin pixka bat orduan, ez, aritzen zarete? Eta orain, etorkizunera begira, ze kontzertu edo zer duzue prestatuta? Orain egin ditugu aurkezpen kontzertu batzuk, lan hau aurkezten, eta egia esan, oso ez dakit zer gertatzen da Nafarroan edo Iruñan, baina
oso zaila egiten ari zaigu hemen egitea aurkezpen bat. Así que ez dakit zein dan nire Kamara. kamara, hori, ez dakit zein dan, hori. Bai. Bai, bueno, engo dut deialdi bat, nahi dugu Iruñan jo. Vale? Mesedez. Así que deitu, mesedez, deitu. Orduan, Iruñan ez dago... Momentuz ez, baina, bueno, espero dugu hurren urtean, Gu gogoakin gaude bintzat. Baina uste duzu dela musika honekiko afizio hori igual ez ez, dagoelako nik oso? uste bakoitza egondu da beste taldeetan jotzen eta horrela, eta ez dakit, iritsea momentu bat orain, ez dago lain beste badaude tokia jotzeko, baina ez dakit, ez dugu aurkitzen toki aproposa Gure lana aurkezteko. Bai. Orduan, esan nahi duzue lokal aldetik eta... Egon badaude, baina, bueno, ez dakit, kostatzen ari da, bai. Orduan uste duzue, adibidez, hemengo euskal musika taldeek orain zailagoa dutela duela urte batzuk, baino? Ez dakit zailagoa, baina bai leku gutxi jo daudela, imaginatzen azkenean, udaletxetikan eta udaletxetatikan geota mugatuago dago zuzeneko musika egitea bai tabernetan edo horrelako areto normalagoetan ez direnak kontzertu aretoak. Eta horrek, zailtasun bat ekartzen du azkenean ez duela 15 urte edo 20 urte erresagoa zen edo nonen jotzia. Gaur egun, kostatzen nahi zegoen pixkat Iruña aldian zehose iztia, así que mendikan berriz ere. Eta uste duzu zailtasun hauek egiten dutela igual gazteek gutxiago jatea kontzertuetara zuzenekotara? Hemen ja osnarketa bat botako dut. Venga, a ver. Iruditzen zait igual 20 urte edo 15 urte bai musikarekiko bazegoela ambiente gehiago edo gazteak behintzat mugitzen zirela kontzertuetara gehiago gaur egun zailagoa da. Ez dakit zergatikan, ez dakit zer gertatu den, ez dakit reggaetoia den edo zer den, baina gaur egun zailagoa da jendia kontzertuetara animatzea. Ez dago orain dela urte batzuk zegoen kultura hori, ez nigotzen azan 13-14 urtekin astebururo kontzertuak ikustera joten ginela, eta gaur egun badirudi, pixkat modaz pasa dela edo beste preferentzi batzu daudela. Beraz talde bat ere gorenera heltzeko edo zailtasun gehiago izango ditugu, suposatzen du. Bai. Hori beti izan da zailan ustez. Bai, baina publikoa mugitzeko zailagoa bada, ez? Bai, eske depende nun jotzen dezun, ze gauz dauden asteburuetan. Faktore asko daude influitzen dutenak azkenean kontzertu batera jendea datorren edo ez. Feitxak, lekua, erresa den juteko edo ez, kotxe hartu behar dezun edo ez. Beraz, orain, Iruñako norbaitek zuen kontzertu bat ikusi nahi badu, non egingo duzu hurrengoa? Hurrengoa, Elorrion. Piskat. Piskat urrutia, benduako 27. Bino bai... Entolatu dezakezute ere autobus bat Iruñatik. Hoi da. Elorriora. Bideoklipa ikusten badute eta gustatzen bat zaila. Noski baiet. Bueno, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzuen, ala besterik gabe jendea animatu zuen taldea ezagutzera, eta Iruñean kontzertu bat antolatzera. A ber, Nafarroko jendia animatzen den. Mila esker. Eskerrik asko. Aste hontako agenda errepasatzen bukatuko dugu saioa. Gaur, Asisko Urmeneta eta Ingeru Epaltzarekin solasean aritzeko aukera izango da Nafarroako liburutegian arratsaldeko 7:00. Bihar, ipuin kontaketa egongo da Zibikanen, Pontxaren istorio eroak izenburuarekin eta Jaio Neurtasunen eskutik. Arratsaldeko 6:00 hasiko da. Bihar ere, baina beranduago, 7:00, Katakraken liburu aurkezpena egongo da Asier Arraiz eta Danele Sarriugarteren eskutik. Maitasun keinu bat besterik ez liburua aurkeztuko dute. Larunbatean, abenduaren 21, Olentzerori ongi etorri festa egingo zaio zentralen. Goizeko 12:00 izango da eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Larunbatean ere, baina arratsaldean, aurrentzako antzerkia egongo da Mendillorriko Zibiboxean. Inondik inora izenburua du eta arratsaldeko 6:00 hasiko da. Igandean, Anaitasunan, Pirritx Porrotx eta Marimototxen bizidantza ikuskizuna egongo da, eta sarrerek 10 euro balio dute. Horretaz gain, urtarrilaren 5:00 arte, Nada deberia fallar erakusketa dago Ziudadelan, egunero arratsaldeko 6:00-tik 8:30.
Urtarrilaren 7 arte, Gabonetako feria dago Zezen plazan ikusgai. Eta urtarrilaren 12 arte, Star Warsen inguruko erakusketa baluarten 8 euroko sarrerak ordainduta. Orain eta saioarekin bukatzeko, Sega Sound Killersen bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Ikusi duzuen bezala, hemen izan ditugu eta. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte.